Kaixo guztioi, ongi etorriak Buktegiren elkarrizkatearen emanaldi berri batera. Peña Zarasolak Peru Iparragirre elkarrizketatuko du, elkarrizkateako idazlerik gazteena. Seguru gauza interesgarriak izan dituela berak ere. Gozatu elkarrizketaz. Bueno, Peru Iparragirre, ongi etorri. Plazer bat zuegin egotea. Berdin, Uste badakizula aurretik Atxixagirre galdera bat utzi dela zuretzako eta hortik hasiko gara. Galdetu ditea nola ikusten duzun zure burua hemendik 10 urtera. Idazle bezala, bizitzan... Egia esan ideiarik ere ez, bentxe bertan, ez daukat olako... Ez daukat planik ola epe ertain luzera. Baina idazle moduan ikusten duzu zure burua edo... Bueno, idazten ari naiz orain eta ez dakit, espero dut jarraituko duela horrela hemendik 10 urtera, baina ez dakit, ezin ez esan. Jarraitzeko egingo duguna da salto batzera eta hasiko gara zure gaztarotik, haurtzarotik. Ze uste txikitatik izan duzula harremana literaturarekin, liburuekin, ez dakit horrein inguruan zerbait esaterik edo nola izan da zure hezkuntza edo literatura? Ez dakit, nik uste egia txikitako oroitzapen askorik eta ez duela, baina liburuak eta beti inguruan eta izan dituela bai. Eta egia liburuekiko, literaturarekiko ere, baina uste gehiago dela liburuekiko gertutasun bat eta bai sentitu izan duela. Txikitatik edo, txikitatik ona bintzat badala zerbait gordetzen duena nirekin ez, liburuekiko gertutasun hori. Eta gero hortik literaturarekiko ere noski. Eta, ez dakit, gero... Gogoratzen duzu horrela liburu referentzialen bat zure gaztaroan edo markatu zintuena edo? Ez dakit, uste dut, aur literatura, baina arkaizkanora itxasoa etxe barruan edo... Ez dakit, egizu. Ez dakit, baina, kolekzio horretako liburuak eta bai gogoratzen ditut horrela. Ez da goi maiako literatura, baina bai gogoratzen dut horiekin, ez dakit, horiek irakurri izana eta horrela, baina gero beste hola, ez dakit, ez daukat. Eta hizkuntzekin izan duzun harremana, horrela kontuak egiten, esango nuke, ia lau hizkuntzekin bizitan zerela modu batean edo bestea, euskera, frantsesa, gaztelania, inglesa ere, ez dakit, nola izan da harreman hori? Ez dakit berezia edo, baina ama hizkuntzak, nik ama hizkuntza atzat hartzen ditut biak, baina euskera eta frantsesa ira, euskera etxean eta frantsesa eskolan eta ikasi nuen. Eta gero ja gaztelera, ez dakit, 8-9 urterekin hasi nintzen ikasten eta orain arte. Eta gero ja inglesa bai izan da berandu gauko gauza ez, baina literatura eta inglesez eta orain ja azken urteetan eta hartu dut esku artean eta ordura arte ez, baina orduan hori bai izan da zerbait graduala, baina, bai. Eta gaztelania egin adibidez, nola izan da, normalean Euskal Herritarrak hegoaldean txikitatik ikasten dugu gaztelaniena, baina zu hona 8 urte eta ze esperientzia izan duzu edo? Ez dakit, pixkat, danetik pixka bat uste dut, ez daukat ohitura hondirik literatura irakurtzeko gaztelania egia esan, baina azken aldean ari naiz, referentzia batzuk eta hartzen eta bintzat. Baina kostatzen zaik gehiago sartzea testuetan eta baina, ez dakit. Eta uste duzu adibidez, Frantzian ikasi izana, frantses eskolan, Frantziako literatura duen tradizio horrekin eta horrek neurri batean edo lagundu dizula edo eragin dizula zure hezkuntza literarioan edo? Ez dakit, azkenean mugatu ere izan zen, 8 urte arteko muga horretan, ez dakit zenbaterainoko eragina izan zen. Eragina bai, baina ez igual lehenbeste kontzientea, ez dakit, orduan, bai. Eta idazten hasi zinenen, okeraz banaiz, Nomada Galdua izeneko blog batean hasi zinen argitaratzen testu batzuk. Nola izan ziren hastapen hori, ja idazle moduan edo idazten? Idazle moduan ez dakit. Idazten, bintzat? Bai, bintzat kontzientek idazten eta argitaratzen esan dezagun ez. Bai, hor, uste dut, Twitterren bidetik izan zela hor hasiera edo lehenengo kontaktua eta batez ere literatur mikropinuren farmazia ditzen zen blog batekin. Eta hor bertan argitaratu zizkiaten lehenengo poema pare bat edo testu bat edo horrela, eta gero hortik erabaki nuen blog propioa sortzea, Nomada Galdua bloga izango zena. Eta gero hortik etorri zen pixka karambolan obako testiguekin kontaktua hartzea eta pixkat hortik. Eta hor kontaktu izan zenuen beste sortzaile batzuekin eta...
Hori, sareko kontu horrekin, blogarekin eta gehiago Twitterren zebien jendearekin, ez dakit, bai, hori da, joako testiguekin eta horrela, baina gero zarautzen bertan gertuagokoekin beste kontaktu mota bat, ez gero itu banda izango zena eratzeko edo, bueno, beste harreman mota bat izan zen, ezen beste blogari lotutakoa, blogak ere zerikusia zeuka horrekin, baina ez blogaren bidetik. Eta orduan idazten zenituen lehen testu horiek, orain berrikusten badituzu eta nola oso diferente ikusten dituztu gaur egun egiten duzunarekiko? Esan ez dut berri irakurri azken aspaldian eta eskerrak uste dut. Eta orduan ez ditu konparature ez, esan nahiko daztuta dauzkat. Urruzun osaria ere irazitakoa zara. Bai. Konta iguzu pixkat nola izan zen hori edo... hemen euskal literaturan askotan urruzuno tarrez eta hitz egiten da baita ere, ez? Urruzun osaria irazi dutenek, gero askotan igual jarraitu egin dute idazten eta... Bai, hor, irakasle bageneukan bultzatu gintuena hortara, ni behintzen bultzatu ninduena eta uste du lehenengo aldian ez nuela, aurkeztu nintzen lehen aldian ez nuela irabazi eta bigarrengoan irabazi nuela testu batekin eta bestearekin ez, horrelako zarak modu. Eta azkenean eman zidatela saria edo eta Urruzunotarren, orain egiten da nolabaiteko egonaldi bat, ez? Irabazle guztiak egonaldi bat egiten dute eta horra joteko aukera izan duen. Bai, eta bertan ere, azkenean jende, literatura gustatzen zen jendea, edo mintzatu idatzi duen jendea, idazteko joera duen jendea eta ezagutzeko aukera parada eukera nuen eta konplizitate bat ere sortzeko gure artean, ez? Gai horretan, gai batean gatzen naiz, adibidez, Luaki banda ere horrela sortu zela, Urruzuno bidaietan, idazleak elkar ezagutu eta ez dakizuen kasuan hortik gero ez Itu bandako batzuk adibidez hortik etorri ziren edo? Itu banda ordurako ja martxan zegoen. Bai. Baina Itu banda orduan txikitxoa zen eta gero konplize izango zirenak eta gero bandako kideak izango zirenak eta Urruzunotarrak dira batzuk eta elkar ezagutu zuten hortik. Gero beste zirkulo batzuk ere baude, adibidez, bertso balekuen zirkuloa eta azkenean gazte jendea ibiltzen den beste zirkulo, kulturaren inguruan ibiltzen den beste zirkulo batzuk, ez? Eta Urruzunotarrena bai izan zen bat, baina daude beste batzuk. Gero kerrezunez, gaur egun epaimai ere bazera Urruzuno sarietan. Nola izan da batetik besteako aldaketa edo... Ze testu motak edo jasotzen dituztu edo... Bai, azkenean oso desberdina hori ez, testu bat hartu eta bidali lehiaketa batera eta erantzuna iristen zaizu edo ez, edo bestela testuak jaso ez, gauza aldatzen da pila bat perspektiba ere. Sekula egon gabe nengoen epaimai batean eta orduan esperientzia ere berria izan da eta... Ez dakit, azkenean ze motateko testuak, ez dakit esaten. Ez dago kategoria oso argirik, egia da baudela gauza batzuk, joera batzuk oso, ez dakit. Batez ere gaien inguruan eta baina baritzen dira joera batzuk, ez dakit urtearengatik edo dauden egoerengatik munduan eta horrela irakasleek igual jartzen dituztelako gai batzuk edo orduan bai egoten dira testuak gai batzuen inguruan egituratuta edo baina horrela joera, zer motatako testuak jasotzen ditugun, ez dakit, gazte jendearen testuak, ez azkenean literatur, ez dakit, astapenak eta... Tolosan jaioa, ez Gipuzkoako hiriburu izandakoan, Okzitaniakoan baizik, 1986an. 1986an bai, mingarriki gaztea da Peru Iparragirre, debekatuta beharko luke urte batetik aurrera jaiotzeak. Hain gazte, biografia laburra du derrigor, baina inondik ere biziki interesgarria. Itzulera poema liburuan ezagutu daitezke pindar batzuk. Adibidez, irakurri daiteke Kontrazalean. Haurtzarotik gaztarora egindako bidaia poetiko bat duzu hau. Okzitaniatik Euskal Herrira, hemendik Parisera eta handik itzulera. Esperientzia intimo baten kontaketa da, biltzeko oroitzapenak, bizitatzeko berriz lekuak, ulertzeko iragan nolabait hautsia, naiz eta jakinaren gainean egon, ia dena aldatuta eta ezberdin aurkituko duela. Adibidez, 5. poeman, V izeneko poeman.
Gaurtik aurrera ez dut, sekula gehiago izanen etxerik. Motxila honetan ez dira gurasoak kabitzen. Haiekin zer egingo ote duten, iluntzean naramate dagoeneko, inora ez doan bidean behera. Kritikariren batek esana da. Zer esana emango duen idazle baten hasiera da honakoa. Ahaztu zait esatea, Martin Bidaur ezizenarekin sinatu zuen lehen liburua. Poema liburua osatzera nola iritsi zen ere, berdin da interesgarria. Esango nuke bloga izan zela lehenik, nomada galdua. Beste idazle gazte batzuekin saretu zen gero. Esan dezagun beste lubaki banda bat muntatu nahi izan zutela, Itu banda. Hortik sortu zen, adibidez, Lekore aldizkaria. Zeinean argitaratu zituen Peru Iparragirrek bere lehen poema batzuk. Urruzuno saria irabazi zuen, eta gaur egun Urruzuno sariaren epaimaikide da. Saiakeraren bat ere egin zuen aurreko poema batzuk, lehiaketa batera bidali eta ea nonbait argitara zitezkeen, baina ez ziren atera. Berrian, gaur egun, literatur kritikari da. Lanbide, ez atsegin, eskar txarreko, gaizki pagatutako horretan. Bien bitartean, ibilbide literarioa hasi besterik ez du egin. Idazten segitzen du bere egunerokotasunean. Gaur egun ere berrian ari zera kritikak egiten. Eta ez da konta iguzu pixka horren inguruan. Nola hasi zinen eta ze sentipen izan duzu, ze askok esaten dute ez dela oso horreza ez. Kritikoaren egin beharra Euskal Herri batean, ez dakit. Bai, bueno, ez dakit, nik azkenean proposatu zidaten, eta baiezko eman nuen. Azkenean niretzako bai aukera bat hori ez, liburuak irakurri eta liburuen gainean pentsatzeko tarte bat hartzeko ez. Ze normalean, ez dakit niri gertatzen zait hori liburua irakurri, itxi eta palean utzi eta zerbait utzi badit, igual egon ez pentsatuko etorren inguruan egun batzu ez, baina ez naiz gehiago sartuko testuan edo ez naiz saiatuko ez dakit ulertzen ere ez liburuaren osotasuna edo ez dakit, ez diot denbora gehiago eman eskaineko. Baina, kritikari lanaren aitzakiak edo bai, azkenean hori da lana ez, baina bai ematen dit aukera hori liburuekin denbora gehiago igaroteko. Eta azkenean, hori alde batetik, gero bestetik ez dakit. Nik egia esan oraingoz ez dut eduki inolako arazorik edo inork ez dit ezer esan aurpegira, ez dakit, bai. Eta badaukazu metodoren bat edo irakurtzen duzunean, ez dakit apuntak hartzen dituzu, azpide marratu edo? Liburuen arabera, baina bai, normalean hori markatzen ditut horriak eta zerbait etortzen bazait edo esaldiren bat edo zerbait bai apuntatzen. Lehen aipatu gu Itu banda ere, sortu zuen duten duela urte batzuk. Aurten 5 urte. 5 urte ja, aurten. Konta eguzu pixkat horren hastapenak nola izan ziren? Ja. Ez dakit, hau uste dut askotan kontatu dugula, baina hori azkenean elkartu ginen 3 lagun. Ez dakit, gure testuak idazten genituen gauzak elkarri pasatzeko eta batez ere argitaratzeko aitzakia bat, ez? Eta horien inguruan hitz egiteko aitzakia bezala literaturaren inguruan elkartzeko aitzakia bezala izan zen. Eta da orain. Eta ez dakit, batzutan esaten da, Euskal literaturan gaztearek zailtasuna dituela askotan argitaratzeko argitaletxe importanteetan. Ez dakit zuek ere hori ikusi zenuten eta zuen bide propioari ekin zenioten horregatik edo? Ja, garai hortan ez dakit liburuak argitaratzeko ez dakit, ez geneukan ere ez asmorik edo, uste dut, baina egia hor egon daitekela batzuetan salto bat edo, ez dakit, muga bat edo literatur sistema, ez dakit, esan editorialak, idazleak eta bar, eta gero hortik kanpoko kultur kontsumitzaileentzat horrela ditzeri balin badago, ez? Batzuetan. Ez da nire kasua, baina egia orokorrean igual bai agian ikusi daitekela horrela. Orduan, zegoen ere, ez dakit, pixka bat esateko ere, guk ere egin dezakegu zerbait, ez daukagu zertan zain egon, ez daukagu zertan horrela ara iritsi behar edo zerbait egiteko, ez. Eta hortik gero sortu zen Lekore.
Ez dakit itubandaren evoluzioa moduan ulertzen duzuen, edo bueno, ez dakit proiektu horrek ere, zenbat ale dituzte dagoeneko, lekorena? Bost bat, esan nuke. Eta jarraitzeko asmorik duzuen, edo nola dagoen proiektu hori? Bai, bueno, oraintxe hori, hasieratik iturekin hasi ginenean, lehenengo gauza egin genuena izan zen fanzine moduko bat argitaratzea. Eta fanzine horrekin alde batzuk atera genituen, eta inguruan kolaboratzaileak eta bildu ziren gure inguruan, bildu genituen edo, eta hori ez, baina aparte jarraitu genuen ere gauza gehiago egiten, errezitaldia prestatu genuen Eako Poesia Egunetarako, eta horrela beste gauza batzuk egiten, eta momentu bat iritsi zen, esan genuen, hori ez, aldizkari bat, pixka bat apur bat serioagoan egin genuen atera, eta hor lekore sortzea erabaki genuen. Eta, egia hori paperean ateratzen dugu gehien bat, eta egia zaila kostatzen zaigoela guri ere, jarraitza azkenean bolondreski egiten dugu, eta batzuetan kostatzen da lehentasunak jartzea. Bai, orduan, orain momentuan esku artean daukagun alea zenbakia bukatzen ari gara, eta ez dakigu aurten bukatuko egun edo jarraituko egun. Eta, ezagutzen duzu, azkenean Euskal Herrian askotan gertatzen dena gazte izan da ere, idazten duzu, baina baita ere alabeharrez, ezagutzen duzu edizio lana zer den, argitaratzeak zelan ekartzen dituen, gero aipatu dituzu ere emanaldiak, gauza asko egiten dira, elkarrizketak ere bai. Gauza horietatik, guztietatik, zerrak gehien aseatzen zaituena edo? Bai, nik batez ere itzulera liburuarekin eta ikusi ahal izan dut zer den benetan edizio lan bat eta zer den benetan liburu baten produkzio demagun serioa ez. Eta prozesu horretan guztian egia interesgarrien eruditu zaidan, edo bintzat gehien ikasi duana edo izan dela edizio prozesua hau da. Testua idatzi edo ez dakit bukatutzat eman edo, baina horren gainean bueltak eta bueltak ematea eta benetan saiatzea ulertzen nola iritsi daiteken testu hori edo zer eman dezakeen edo nola hartu dezakeen zentzu bat edo beste bat hori. Testua berri gaztea eta hori bitu zait, hola interesgarriena. Eta itzulera liburuaz hitz egiteko, poesia liburuaz, oain arte eta duzun bakarra. Nola sortu zen proiektu hau da? Liburu moduan sortu zen, edo idazten hasi zinen talako batean liburuarekin topo egin zenuen, edo nola izan zen? Uste dut bi gauza nahaztu zirela edo nahaztu zirela. Bi gauza horiek. Ez zen ere, alde batetik poemak idazten ditut ez, poemak idatzi bakoitza bere ez liburu batekin asmotan ez. Baina beste aldetik ere baneukan gogoa edo intentzio hori liburu bat nolabait osatzekoa idazten ari nintzen poema horiekin. Orduan, azkenean lana izan zen poema bilduma hori hartu eta liburu bat egitea, bilduma horretako poemekin. Azkenean zentzu bat ematea, osotasun bat ematea liburu horri ez. Poema liburua dela esan dugu, eta nola idazten duzu badira poeta batzuk, beren kuadernoarekin ateratzen dira kalera eta hor ideiak edo batzuk baita poemak ere idazten dituztenak, beste batzuk etxean bakarradean idazten dute. Nola izaten da hori zure kasuan? Bai, batzonaldean ez nahiz ari poemarik idazten, azken liburu argitaratu zenetik, esan dezagun. Eta, baina liburuko poemak idazterakoan, uste dut apur bat danetik dagoela, badaude hori. Zuk esan duzuna kalera aterako kuadernoekin eta kalean idatzitakoak hori kuadernoan, bintzat lehenengo zirriborroak ez. Eta ere badaude ordenagailu aurrean eseri eta idatziko dut poema bat, hau eta hor idatzitakoak badaude, bietatik badaude. Eta lehen ointxe aipatu duzu, liburu, poesia orain ez duzula idazten eta halako eten bat izan zen zuretzat liburua ateratzea poesiarekiko. Bai, esan, eta ez diot esplikazioari, ez dakit esplikatzen, baina bai gertatu zitzan hori liburu atera, argitaratu batez ere eta izan zen pixua kentzea gainetik, azkenean horrekin lanean eta bueltaka eta gogoan eta elkitzetik, hori ez, gainetik kentzera.
Eta hori, konturatu nintzen, ordu arte bintzat, eta orain ere ez, gustatzen zait poesia irakurtzea, konturatu nintzen ez neukala joerarik poesia irakurtzeko. Normalean zerbait irakurri nahi baldin badut, edo joaten naiz liburutegira, edo hartzen ditu liburuak, eta lehen poesia hartzen mandoen, bintzat irakurtzen nuen, eta horrela, baina konturatu nintzen ez nuela joerarik poesia liburuak eskuetan hartzeko. Eta idazteko berdin, ez dakit. Historia ez da puntu zehatz batean hasten, esango nuke, baldin eta zertaz ari naizen jakingo banu. Begiak itxita edo zabalik gogoetan iragandakoak oroitzen saiatzen naiz. Oro har, alaiak, sufriarazten didaten oroitzapenak dira gehienak. Bada puntu bat, zehatza izanik, elastikoa eta beldurgarria ere badena. Zulo beltz bat. Izandakoa dena izango dena, irentzten duena. Oroitzapena baino, berrosatzea ezinezkoa den hautsitako souvenir bat. Historia, zulo beltz baten amaituko dela esango nuke, baldin eta zertaz ari naizen jakingo ez banu. Historia, hautsitako souvenir batez hasi zen, orain dela 12 urte, egunkarietan agertu zen etxe batean. Eta harrerari dagokionez, ez dakit zerbaitek harritu zintuen liburua jendeak nola irakurri zuen, ze iritzi eman zizkizuten, literatur sistemaren inguruan, ze, liburu bat ateratzen duzu eta, deika hasten dira, ez? Komunikabideetatik, kolaborazioak egiteko, azkenean berrian kritikak egiten bukatzen duzu, ez dakit hori guztia nola bizi izan duzu? Ez dakit, egia adibidez iturekin eta lehenago elkarrizketa batzuk egin genituela talde bezala eta baina azkenean gauza batzuk ikasten dira, ez? Desberdina da bakarrik egotea edo taldean egotea, baina behintzat elkarrizketekin eta esperientzia minimo bat nuen izan nuen eta berdin berriako jendearekin eta behintzat ez da askatu nahi dutela literatur sistemaren putzuan eta igeri egiten ikasi behar izan duela. Nire kasuan bintzat nahiko erreztasun eukin dituen zentzu horretan, erreztasunak edo bintzat. Eta orduan, esan bezala ezberdina taldean egon edo bakarrik egon, eta hor bakardade kako txartean esan dezagun, azkenean dituko kideak eta lagunak eta beti daude inguruan ez, baina bakardade horrek ematen du erreparo pixka bat. Eta, ez dakit, nik uste, nik ez dut eukiola bere, ez dut asko sufritu egia esan liburu bat ere zenean, esan hon, jazta. Eta epe bat jarri nion neure buruari liburuaren promozioa esan dezagun egiteko, gutxi gora bera bete zen, eta orain ez. Gaiz aldatuz, filosofia gradu egiten ari zen momentu honetan, badakit hasi zinela Frantzian, Sorbonan operazioan, orain Euskarriko Unibertsitatean zabiltza. Nolatan hautatu zen filosofia, zer espero zenuen filosofiatik, filosofia aukeratzen zenuen? Egia esan, neukan hasieratik, batxirroa bukatu behar genuen eta zer ikasi behar genuen eta filosofiaren aukera hor zegoen, ez? Zergatik, ez dakit esaten, baina nik uste apur bat badela hori, ez? Testuak eta liburuak eta batez ere ez dakit literatura esan, baina dago hizkuntzarekiko harreman hori eta nik uste pixka bat hori izan zela arrazoia. Ez dakit, gauzen inguruan pentsatzea, gauzen inguruan idaztea eta apur bat hori. Esango nuke, bilatzen hasi beharko, baina momentu honi izan zen filosofia egin nahi dut eta punto. Eta imaginatzen alde handia egongo dela, Sorbonan filosofia eta Euskal Herriko Unibertsitatean filosofia nola ematen den, zer ematen den, ikasleak ere, imaginatzen perfila diferentea dela. Azkenean ez da gauza asko aldatzen dira, ez? Hezkuntza sistema batetik bestera ere aldaketa handia daudelako, ikasleak nola iristen diren unibertsitatera, eta gero bestaletik unibertsitatean ere nola ematen den, edo ze metodologia dagoen, edo, leku guztietan izango desberdina imaginatzen dut, baina egia badagoela diferentzia.
Eta gaur egun idazten jarraitzen duzu, badaukazu proiekturen bat, edo, bueno, esan diguzu lekoreekin ere izaretela, baina... Bai. Idazten bai, bueno, noizean behin edo, bueno, bai, idazteko ohitura badaukat. Bai. Eta proiektu hola zehatzen bat daukazu, genero esan duzulen eten bat Bai. izan zela hori batean poesia liburuaren argitaratzea, baina ez dakit baduzu beste generoetan edo proiekturik edo gustatuko litzaizukeen idaztea. Bai, azkenean, bueno, niri poesia idazten hasi nintzen, erraz ez dut esango, baina ateratzen zitzaidalako, edo, bueno, joera nuelako poesia idazteko bere biziko burua austerik gabe, ez? Arazo gehiago nituen zerbait prosan idatzi behar nuen, edo historio bat, edo narrazio bat osatu behar nuen prosan gehiago kostatzen zitzaidan. Oraindik ere kostatzen zait, baina bueno, egia liburua atera ostean izan du dela erreztasuna edo apur bat ez dakit jartzeko horretara ere, ez? Bai. Eta, bueno, oraingoz, hori lekoren atera dira azken aldian idatzi zituen narraziotxo batzuk horrela, eta jarraitzen dut idazten eta espero dut hobetzen apur bat horretan, eta ez dakit. Eta asmoa bada zerbait narrazio luzeago bat idazteko froga egitea, baina froga. Bai. Eta irakurle moduan badukazu gaur egun erreferenterik, ez dakit idazleen bat, joeraren bat, edo berezik interesatzen zaizuna, edo irakurle moduan zer da gaur egun gehien interesatzen zaizuna? Ez dakit, esango nuke novelak direla, orain bertan novelak ari naizen irakurtzen horrela gehien bat. Bai, ez dakit, idazle frantsesen bat etortzen zait horrela, baina txarra naiz izenekin orduan ez dakit. Bai, azken aldian hori, Edouard Louis idazle frantsesa, orain txatera du 3. novela, bai. Eta hori daukat, orain irakurtzeke daukat, beste biak irakur ditut, eta egia badela literatura, ez dakit, gustatzen zaidan literatura mota bat. Eta bestela... Hau da, kritikak egiten ibili arren, denbora hartzen duzu beste literatura batzuk ere irakurtzeko, nire ibilitakoan naiz. Eta askotan hori somatzen nuen, ez? Denbora gutxi beste gauza batzuk irakurtzeko. Baina, bueno, gero, ez dakit, denbora hartzea da, gauza bakoitza. Ez horren udarako daukat pila nahiko altu bat liburuena. Ekipen, eskerrik asko badakit. Entrevista imarri dozula Arantxa Urreta Bizkaiari eta galdera bat egingo dizut berari egiteko. Galdetu nahiko nioke, azken urte hauetan irakurri duen inoiz bere lehenengo novela, zergatik Panpox. Eta irakurri baldin badu azken urte hauetan, ze sentipen edo bizi izan duen hori irakurtzerakoan. Onaino, baina zara sola eta Peru Iparragirreren arteko solasaldia. Datorren emanaldian, katea itxi egingo da, Peru Iparragirrek Arantxa Urreta Bizkaiari egingo dion elkarrizketarekin. Gogoratu saio honetatik galdera bat ekarriko dugula datorren asterako. Saio osorik ikusi ahal izango duzue? Boktegi.eus webgunean.